esantziz jatea bilora, pues, beste modu batez delako, gazteak hiltzeko pues, aukera ere eman digulako, eta, bueno, urtero metro ziaten garen, ez, autobus ez edalako garraio tainaten garen, ba, aurten itxasantzia originala zen. Atera nahi duguna da, ba, azkenean gazteak urbiltzea kontrolusko bat dukartzera eta Miami izango moduan parkartuko izatera eta, bueno, ba, familiei laguntzea, furgoneteak enamatea, giratzea, bizitak egitea, zerrentan sartzea eta hori, konpomide bat orteko bidean, ba, azkenean egin behar duguna badela elkartasuna adieraztea, borrokarekin jarraitzera eta lan egiten jarraitzera. Ekiko bai zein beste borrokekiko. Duan ba, ezkerralde mailan hainbat ekimen ditugu edo hainbat egiteko ditugu. Presoi gutunak bidaltzea, ba, deitzen diren kontzentrazioa joatea eta gazteok moduan horietan parte arte aktibo bat izan behar dugu. Hori sustatu behar dugu gure militantzen eta baita ere gure eskualdeko gazte guztien.